Bai. Bueno, oso labur ze plenoak jarraitzen du eta oso gai interesantea eztabaidatzen ari gera. Baina, gaur goizean Denis Itxaso sailburuak egin dituen adierazpenak ikustita, iruditu zaigu importantea zela hoien aurrean erantzun bat izatea, ez? Izan ere, arduragabekeri bat iruditzen zaigu, etxebizitzaren arazoarekin, bizi dugun emergentzia habitazionalarekin eta erortzen ari denarekin herri honetan, eta honek herritarren bizitzak nola baldintzatzen dituen ikusita, gai hau oposizioaren oposizio egiteko baliatu izatea gobernuak. Gaur Denis Itxaso sailburuak egin duena oso politika zarra da. Ez dakazunean, hola oso argi defendatu behar dezun hori, ventiladorea jartzen dezu martxan, eta zure ardurak besteen bizkar ustien dituzu. Hori egin du gaur Denis Itxaso sailburuak, ez? Uste dut, ez dela egongo oso harro aurkeztutako asteartean horrelako ponparekin eta horrelako eszenifikazioarekin aurkeztutako lege horretaz, ez dela oso harro egongo, nolabait Euskal Herria Bilduko udalak desafiatzera bere burua behartua ikusi duenean, ez? Nolabait, desafioa bota dienean udalei azkeneko 20 urtetan alokairu edo etxebizitza babestuaren estandarrak mantentzeko desafioa egitera behartua sentitu denean. Udalei horrelako erronka, horrelako desafioak botatzea da benetan Denis Itxasok bere etxebizitza plan sektorial hori, plan operatibo hori aurkeztu zuenean iradokitzen zuen kolaborazio interinstituzionala. Hori da, elkarlanerako Denis Itxaso sailburuak gobernu honek, EAJak eta PSek osatzen duten gobernu honek duten kolaboraziorako eredua? Ez dakit. Nik aurre Denis Itxaso sailburua ikusita egia esan, ez dakit zerren bozera maile bezala egin duen gosari hori, ez dakit gobernu honen bozera maile zen, edo lobby immobiliarioen bozera maile lanetan aritu denez. Finean, guk orain arte esan dugun bezala, gaur berriz ere kontrarreforma baten defensa egin duelako, eta berriz ere emergentzia habitazional honek eskatzen duen norabidearen kontra kokatu delako, ez? Berriz ere merkatuari eta lobby hauei espazio gehiago eskaintzen dien posizio edo bide baten alde kokatu delako, eta hori guretzako akats estrategiko bada, eta esan genuen bezala atzerapauso historikoa suposatzen du, ez? Harriduraz ikusi dugun baitaren nola hitz egin duen, lege honen aplikazioaren ondoren nola jarraituko dugun gai honetan, etxebizitzaren gaian, txapeldunak izaten. Emergentzia habitazional bat bizitzen ari gera. Hemen asmoa edo helburua zein da, medaia bat jartzea edo dugun egoerari benetako soluzioak ematea. Guk argi eta garbi esan izan dugu, kontrarreforma guretzako emergentzia habitazional honek eskatzen duen norabidearen kontran kokatzen dela, argi eta garbi esan dugu momentu honetan eta ikusita EAJ eta PSek 40 urte damazkitela herri honetan gobernatzen, denbora luze izan dutela hemen aldarrikatzen diren neurri horiek guztiak martxan jartzeko, eta ez dutela egin atzo pleno monografikoan gogoratzen genuen bezala, eta egin dituzten eta egin ez dituzten politika, etxebizitza politika hoien, eta egin ez diren etxebizitza politika hoien ondorioak argiak direnean, eta da, deskontrolatua dagoen merkatu bat, da 85.000 persona alokairun etxebiden izena emanda, eta da, Europako emantzipazio tasa txikiena, uste dugu egin beharreko bidea beste bat dela. Eta dela, etxebizitza politika benetan publikoak egiteko garaia. Eta zentzu honetan, gure proposamenak mai gainean jarri ditugu, eta horiek defendatzen jarraituko dugu. Edozein kasutan, eskertzen diogu baita ere, Itxaso sailburuari, fokoa Euskal Herria Bilduko udaletan jarri izatna. Udal hauek, apenas kompetentziari gabe,
apenas finantziazio hori gabe, izugarrizko lana egiten ari dira. Eta erakusten ari dira Euskal Herria Bilduko udalak direla, etxe bizitza arazoari, bizi dugun emergentzia habitazionalari, erantzuna emateko garaian referente direla. Beraz, sailburuari, itxaso sailburuari, jarraitu dezala beste idea batzuk defendatu beharrean, Euskal Herria Bilduko udaletatik planteatzen zaizkion politika publikoetan fijatzen. Izan ere, horrekin, emergentzia habitazionalari erantzuteko bidean kokatuko ginake.